Kaixo nire super txiki maiteak, zer moduz gaude zuen bizitza sortzen eta sortzen, super sekretuak entrenatzen, espero dut baietz. Gaurkoan galdera batzuk egingo dizkizut. Zoriontsu altzea, zorte alduzu, guraso jatorrak dituzu, lagun jatorrak dituzu, eskolan ondo altzoaz ere bai, baina egunak berdina direla sentitzen duzu? Edo zerbaiten falta somatzen duzu? Gelditu nirekin eta jakingo duzu zer gertatzen zaizun. Aurrera super txikiak eta super familia. Esaztu, supersekretuak dituzula 3 liburu hauetan nire web orrian topatuko dituzu. Ez itxoin, aurrak alduntzeko. Askotan, kanpoko mundua behar dugu nortzu garen jakiteko. Zer gea, hitz egiten dugun lagunak, bisitatzen ditugun tokiak, eskolas kanpoko ekintzetan aritzen garena, imaginatu inorrekin ez zaudenean, nor zaren, zoriontasuna zer da? Kanpoko munduaren islada edo erreakzioa? Nola sentiarazten gaitu kanpoko munduak? Ze iruditzen zaizu mundu zure zoriontasuna ustea besteen menpe? Kanpoko munduaren menpe? Zer esaten dizutenaren menpe? Nire semei eta ikaslei esaten diet ikusten ditudanean triste eta galdetzen die ze pasatzen dan, laguntxoren batek iraindu omen du edo zerbait esan du gustokoa ezena. Orduan, galdetzen diet. Benetan, zure egoteko modua edo zoriontasuna zergatik ematen diegu hainbeste botere kanpokoei, lagunei edo esaten digutenari? Zenba botere ematen diozuzuk? Helduei ere gertatzen zaigu, besteek esaten digutena edo gutaz pentsatzen dutenak eragina du, baino zorionez gero eta gutxiago. Ez gera beti inoiz berdinak. Etxean modu batea gea, eskolan beste modu batea gea, lagunekin beste modu batu gea, eskolas kanpo ekintzetan beste batzu gea, hemen normalean bi alderdi daude. Bestek gugandik ze ikustea nahi dugun, hau da, besteek onartzea nahi dugunean, beraien nire pertsona ideala isladatzen dudanean, hau da, itxuraz ze isladatzen dugun, eta bigarrena, barrutik benetan nola gean, nola sentitzen gean, gure ni erreala esan dezagun edo ideala, baina guretzako. Tarte horretan, sufriarazten diguten emozio asko, daude autoestima bajua, errua, haserrea, beldurra, lotxa, ziurtasun eza. Kanpoko munduari heltzen diogu maiz nor garen ziurtatzeko. Ze irudi eman nahi dugu, baina zer gea, justu irudi horren atzean dagoena. Barrukoa, inongo plantarik egin gabe. Askotan, nor garen horren gainean gezurrak esate ditugu, maitatuak eta onartuak sentitzeko. Modak jarraitzen ditugu, lagunei jarraitzen diegu. Supertxiki maiteak zuen adinean hori gertatzen zaizue, ezta? Taldea behar dezute, baina ze gertatzen da? Zuen benetako izaera eskutatzen duzuela besteen mesedetan, besteek onartzeko. Normalean ezberdinak zatenak eta garenak, kaltetuak, irteten zaretelako edo garelako. Hori izan nahi alduzu, erresagoa da horrela izatea, merezi aldu, hausnartu eta erantzun idazu hemen. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Volumena gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa
bueltak eman. Ai, bang, bang, akabu bako.